Ordiziako azoka zentzumenentzako oparia. Hau da Eusko Jaurlaritzako turismo sailak martxan jarri dituen bizipen turistiko bat. Xabier Martinez sukaldeariarekin azokara joatean hor produktuak erostean eta gero dastatzean datza. Era honekin turistek gure ohiturak eta gu geuko beto eta gilau ezagutzeko parada dute. Honetaz gain, badaude beste 19 bizipen, batzuek astronomia erlazio dutenak eta beste batzuek beste gai batekin, esaterako mendiekin edota itsasorekin. Helburua 101 bizipen eskaintzea da.